Bizkaiko aldun nagusi Jose Luis Bilbao karrera egin dio Foru Jauregian Luxemburgoko gobernuaren ordezkaritza talde bati, eta haien buru, ekonomia eta kanpo merkataritzako ministro Etienne Schneider izan da. Izan ere, lan jardunaldi baten parte izan da bisita, bada, jardunaldian zehar automozioaren arloko euskal automobilgintzaren xehetasun guztiak azaldu dizkie, eta bereziki Automotive Intelligence Center AIC esperientzia munduan erreferentea baita berrikuntza konpartituari eta enpresa berrikuntzari dagokionez. Bizkaiko aldun nagusi Jose Luis Bilbao eskerrak eman dizkio ministroari bizitagatik, eta adierazio nahiko lukeela bizitaldi hau baliagarria izan dadila zubiak eraiki eta lokturak sortzeko, eta horrela, etorkizunean elkarrekin lan egin ahal izateko hainbat arlotan, berezeki automozioarenean. Jose Luis Bilbao AICren garrantzia azpimarratu du bere ustez zentro horrek erreferente bihurtu baikaitu gure ekonomiarentzat hain garrantzitsua den automozioaren sektorean. Horri lotuta Bizkaiko Foru Aldundiak AICren alde egindako apustuan nabarmendu du, aldun nagusiaren iritziz gure garapenerako funtsezkoa den sektore batean etorkizunera begira egindako apustua baita.